Ze espero gendun? Ba, sartuko ginela. Ez gunden ondo informatuak, baina gure informazioa zen kompania horretan basegola alde zeren jendea eta utxuko zegoela sartzen. Hori da, bentsat dudik uste nuena. Bera gertatu zen, ba, dozen ardu bat pauso ikusten da mendikan, sotoa hemen dago, dozen pauso eman eta fa! Txugutela partartzen duzen, gizonak izan zian denengo urtean, alardea dibekatu zirutenak. Zaten zuten da, orain nire batzuk nik uste dut, orain baldundiak adibidez, idea hori dula. Erantzuten ez badu, eta kaso iten ez badu, hauek aspertuko dira. Hore betzatzen zuten, gertatzen da, ez gara aspertu. Nik uste dut, inozentzia hori esker ere pauso bi eman genuela. Bestela, etzan ez da zerio hartuko, benetako nahi genuen nahia eta gainera eskubidea. Osea, emakume izateagatik kanpoan gaude, edo zein gizona naiz eta bertako edo kanpoa izan, alarden parte hartzen eskubidea du. Gure berdintasunaren aldeko borroka bat. Eta herri horretan borroka ugari izan dugu, gatazka ugari izan dugu, batez ere gatazka bat maiuskulakin idazten zen, eta bestean minuskulakin. Baina berdintasunaren aldeko borroka tradiziorik ez dugu. Hemen gauzak aldatu dira, abortoa, dibortzioa eta gainerakoak. Estatu osoak altxatutako olatuari esker, eta hemen batzuk olatu horren alde egin dugu. Baina ez dago, emakume, berdintasunaren aldeko emakume borrokaren tradizioarik Euskal Herrian. Ezker guk ez dugu bilatzen ez, nire bestea ez borrokuta izatea. Gune duguna da, ba, berdintasunean ba, jaian parte hartzea. Orduan, ez alde batekoak ez bestekoak kosa da, hau, konpondu egin behar dela eta udalatik konpondu behar dela. Kontatu digute, hor matriarkadoaren kontuak karte, ez da bakarri gezur bat, da karte handi egin duen gezur bat, eta jende askok sinisten duen gezur bat. Egia da, gure kasuan, gure kulturan, emakumeak, amak batez ere, ez emakumeak, amak. Inguruko kulturetan baino pisu handiagoa duela. Etxeari eta etxeko kulturi dagokionez. Matriarkatuaren historia, Euskal Herrian emakumeak aimintzen duela duen historia honek, karte handi egin du, zatik gainera esaten digute, esaten dute. Baina, aki mandan las mujeres, baina mandan las mujeres, internetako arbolaren azpian gure lege sakratuak eztabaidatzen zirenean, emakumeek etzagoen. Mandan las mujeres baino etxe barruan. Eta horrekin konformatu bera. Eta espazio publikoa ez dugu aldarrikatu orain txugartzen.